Kaixo, bideo gida honetan ikusiko dugu nola jar dezakegun, nola jar diezaiokegun ezabati, ikastaro modeleko ikastaro bati, matrikulazio mota desberdinik. Bai? Orduan, hemen dakegu gure ikastaroa, eta beti bezala jongo edizioa aktibatzea, eta noski eskubiko botoian, eskubiko zutabea martxan jartzeko, biztan jarriko dugu, bai. Orduan, hemen daukezu aukera bat, erabiltzaileak izenekoa, hor klikatu, eta hemen azaltze eskizue dauden matrikulazio metodo, guk ikastetxean onartuta dazko matrikulazio metodo desberdinek, bai. Hor klikatuet. Orduan, ikastaro honetan, lehenengo filan, agertzegu matrikulazio automatikoa ikasleak, bez? Ikustezuek goran daula, lehenengo lerron daula, hemen beste bidazkeu, eta hauek bik daude ez beltzez, bezik eta krisiz daude, zergatik desabilitatuta daudelako, ikustezu begitxo hau, ni posibiletet gaitzea, gonbidantuentzako sarbidea baimentzeko, gonbidatu gisa sartu alizateko, kendukot, ez detutziko, eta eskuzko matrikulazioa baitare, hau da guk irakasleok ikasturte hasieratan gure hasierako prestakuntzako ikaslekin erabiltzen duen metodoa. Kasu honetan, ikastaro mota honentzako eukiko dugu aktibatuta matrikulazio automatikoa. Nun irakasle bakoitzek matrikulatuko dan bertan. Orduan, irakasle bat sartzenen ikastaro batea, beran ikastaro horren azpin agertuko zaio automatrikulatzeko aukera.